Kaixo, Arratsaldeon, hirugarren bideo honetan infinituen konparazioa ikusiko dugu limitea dijoanen infinitora edo minus infinitua. Liburuko 137. horriko teoria izango litzateke. Gai hau aurreko gaiakin oso lotuta dago. Gotzarin bazate aurreko gaian indeterminazioak ikusi genitun da bereziki honekin noengo da lotuta. Infinituen konparazio hortan jakingo dugulako orden diferentetako familiak ukiko itula, familia da funtziok. Zer nahi dugu esan horrekin? Ba, adibidez horrekin nahi duguna esan da, ni balin badaukat funtzio bat bere limitea infinitua di joana. Adibidez, fena esate dugu infinitua di joala, eta genare baita infinitua di joala. Infinitu zate infinitu, ezin deu definitu zenbakin konkretu batekin, da horrei indeterminazio dituko genioke. Da horren barrun, hiru kasu dauzkagu gertatzea. Bat, izango litzateke, zatiketa honek infinitu zate infinituk infinitu ematea, ordun esate dugu goikoan ordena, infinitu horren ordena haundigoa dala. Beste aukera bat da, 0 ematea, ordun bekoak ordena haundigoa daukaula, beste modu bat esan da, esate daukaure baita pixu gehiago daukala bezala, edo beste funtzio batek besteai irabazite jola. Da gertatza dauka ordena bereko infinituk izatea, hau da pixu berdineko izatea, baina adibidez balin badaukat, segundu bat, klikatu dobe hemen, vale. Balin badaukat adibidez limite isa infinitura di joanen, isa berbi gehi bat, zati bi isa berbi gehi bat, kasuntan limite hauek kalkulatzeko gehi bat hauek soberan eukiko genituzke, da orduan geldituko litzateke isa berbi, da hemen isa berbi fuera eta honen limite izango litzateke erdia. Hartze balin badu adibidez, oinko zasiera baten ideia iteko isa amar hartuko deu. Geldituko litzaiguke amar berbi eun gehi bat eun da bat, da beran amar berbi eun biderbi berreun gehi bat berreun da bat. Da badakigu eun da bat zati berreun da bat gutxura bera erdia dara, limite erdi izango litzatekela. Da kenketekin berdina gertatuko zaigu. Aurreko bideon ikusi genuen bezala infinitoken infinito, izate duke infinito, orduan hemen akatsu bat jarri dut goiko da beko da, baina izan beharko luke hemen ezkerreko lehenengo honen ordena handigoa dela. Kenketa honek minus infinito emate balin badu, esatea daukau eskuineko infinituaren ordena handigoa dela. Eta ka emate balin badu ordena bereko infinitoa daukaula. Adibidez kasu honetan eta daukau edo olako zerbaiten zerbait gerta daiteke. Orduan, hemendikan aterako duen ondorio haundina printzipioz izango litzateke hau. Funtzio familiak aztertza bat diteu, logari infinitora di joanen limitea, hau garrantzitsua, beti infinitu edo minus infinitura di joanen, logaritmikon ordena polinomikona baino txikigoa dela, eta polinomikoa txikigoa izango dela esponentzialena baino. GeoGebra junko geha, hau ikusteko beto. Hemen daukat GeoGebra irikita, onditu ingo dut, hobeto ikusteko. Da, imaginatu daukatela, jarriko ditu sei funtzio, ez? Esan deu logaritmikok, jarriko deu logaritmo amar oinarrin isana. Markatu, a ber, leite zen hau. Bale, hor daukau logaritmon bat, beste bat jarriko deu logaritmo bi oinarrin isa berbi gehi batena. Aztertuko dugu infinitoa bakarrikango zenen, ezkerralden aztertuko bagenuke berdina izango litzateke. Gero esan dugu, urrengo izango litzatekeela polinomioak, ez? Jarriko dugu adibidez isa ber, edo beste modu, erro isa edo isa ber erdia, badakigu, berdina dela, orduan eme segundu bat, aber nola idazte zen hau. Beran idatziko taula grafika erabilita da, kitxo hemen. Erro egisa. Da, beste polinomio bat, adibidez, bosgarren mailako bat jarriko du, ikusteko azkarrazteala, hoi daukau. Da, bukatzeko esponentzialak, jarriko du bi berrixa. Eta adibidez, bost, ber, isa gehi bat. Orduan, guk ikuste balin badeu, funtzio guzti hauek, infinitoa joko hue, baina ez daukate azkuntza maila berbera.
Orduan, hemen onetortze balin bagea, ikusiko deu, iritsiko dala puntu bat, a ber, erretxeago ingo dut hobetu ikusteko, kenduko dut hiru hauek. Noen gozgel dituko ge, hiru hauekin. Dauzkau, bi logaritmo eta erro bat. Erroa izango litzateke erdiko hau, da bi logaritmok bi hauek. Hasiera baten emateu logaritmo hau, hemen daukaun lehenengo, markatu, bigarrengo logaritmo hau, logaritmo bi oinarrikoa, erroa baino hundiko dijo, ala, zeikustu alin badu bestea gabe, logaritmoa da hoi, da hau izango litzateke erroa, da puntu honetan logaritmo hundikoa da. Baina hain kontu zibili behar dugu gukaztertu behar dugula infinitoa dijoanen. Orduan, jute behar inbaka gerozta hundikoa, gerozta hundikoa, gerozta hundikoa, iristea puntu bat aldatu ingo dala, da erroa logaritmoan gainetik angelituko dala. Hoi beti gertatuko zaigu. Da aplikatza alin badu beste logaritmoa, indikan ikuste dugu, diferentzia hundikoa dala. Baina hauek beti genezta eskuineta jun nahi duen tokia, infinitoa jongo die goraka. Hemen ematu asintot horizontal bat daukaula, baina ez da puntu bat eaziko. Hoi kontutan euki behar dezute logaritmoa beti infinitoa jongo da. Orduan, gero daukau beste polinomio bat, ikusten dezute hau, ja kriston diferentzia daukala. Bestekin, orduan logaritmon da polinomion arteko diferentzia kriston nabaria da, doain aztertuko du bestek polinomiok esponentzialekin. Ikuste balin badezute hasiera hontan emateu esponentziala polinomion azpitik handi joala, ez? Baina gu goatze balin bazate, da apunteek hemen dauzkau, esan deu, esponentzialak beti izango diela polinomio baino ondigok. Orduan, azte balin bageaz, goraka igotzen, goraka igotzen, oso urrutia jungo gea, igual, segun funtzion familia zein izata daukan, bueno, ba, ez duten nahi iritsi gaurkon. Ba, ikustea edo nik esango nuke ikustela zira baino gertugo daudela. Ta iritsiko momentu bat bi berrixa, bai edo bai, haundigoa dana. Bostekoa jarriko eta erresiago ikusteko, daia bostekoakin bai antzematea, ja bostekoa daukau besten gainen, zen gainen. Beste adibidez da gelditu konkre oso garbi, baina sinistu hola dala. Orduan, apunte eta bueltatze dalen bagea, ukiko genuke. Segundu bat, bale. Eukiko genuke hoi logaritmikok, polinomikok, da esponentzialak. Zertako da baliagarri hau? Ba, ontako adibidez. Nik esatzen dalen badizuetzen bada limitea, isa infinitua di joanen, isa berbi, zati bost berrixa. Biak infinitoa dozenen isa berbi infinitu izango litzateke, eta bekoare baita infinitu izango litzateke. Baina esan deu, hau esponentzial bat denez, honek botere gehiago daukala, da ordun badakigu, hau printzipio batez, indeterminazio izan dare, honek botere hundigoa daukanez, hau zeroa jongoala. Beste aukera bat eukiko genuke, hau limite isa infinitura, isa berbiken logaritmoek izaukiko bagenuke, badakigu bai hau, da bai beste infinitura jun behar dutela, baina isa berbik botere gehiago dauka logaritmoa baino, irabazinko lioke modu bat esan da, orduan infinitoken infinito, kasontan infinito eukiko genuke. Orduan propietateu jakin da bere alako limite batzuk kalkulatzeko gai izango gara. Ta honekin, hirugarren bideo amaitutzat joko dugu. Horren arte...